Dena bat bertsotan nahi nuke esplikatu, zenbat estranjero den Espainian sartu. Lanbide hau oraindik gutxi detusatu, hutsegiteak arren hargatik barkatu. Frantses asko hildela diote Austrian, beraz ez da honezkero frantzesik Frantzian. Denak hemen ditugu oraingo aldian, burnizko bide traste oien aitzakian. Lehenago etortzen ziran ofizialeak, ziran txorrotxaileta pertz konpontzaileak, Titirimundieta santu saltzaileak, gizonik formalenak zikiratzaileak. Orain etorri dira klase denetatik, bai gizonezko eta emakumetatik. Ezin bialdurikan horiek hemendik, ibili behar degula deizkiot oraindik. Badira hoien artean gizon hondratuak, batzuek aberatsak, besteak bajuak. Baita beste batzuek erale majuak, garestitu dituzte galanki arduak. Ezagunak dirade guziak trajian, lebita ta erlojua beti gorputzian, pantaloi lasaiak ta bizarra okotzian, beineretzaile falta pipa bat hortzian. Oien lenguagia ona da berentzat, munduan den txarrena nere ustez guretzat. Ez degula ikasiko sekulan deritzat, hitzik ere entenditzen ez
bilet nik behintzat. Aspaldian ezin dut kendunik burutik, urrengo frantzesa da ez dugula urrutik. Oiek ateratzia gure erreinutik, kosta behar zaigula uste det larrutik. Oiek ateratzia gure erreinutik, kosta behar zaigula uste det larrutik.